Azel Luzarraga Bilbon jaio zen 1971an. Enpresa ikasketetan diplomatua eta euskal filologian lizentziatua da. Afizioz idazteaz gain, punkamine musika taldeko parteidea da. 2003an Hamaika ispilu ganbil nobelarekin egin zuen murgil euskal letren putzura. Igartza bekari esker idatzi zuen Karonte, abenturazkoa Aurrena. Apalak dastatzen azkena, ereinekin argitaratutako Mozorraren xarma hau du. Azel Luzarraga, zer ari zara irakurtzen egunotan? Harentzen hau irakurtzen John Boyneren pijama marraduna jantzitako mutikoa. Eta, liburu honetaz esan beharrekoa batez beda ez dela ezer esan behar. Ze txundigarria da, baina zenbat eta gutxiago jakin hasi aurretik hobe. Baina oso gustura ari naiz irakurtzen. Argazkietan beti gustatzen zaigu guretzat nahi ez duguna. Batez ere herri urrun eta exotikoetan, are gehiago pobreetan. Zenbat eta etxe zahar eta xumeagoa, zurezkoa eta albada apur bate apurtua, orduan eta handiagoa gure Espainetan. Eta klik kamerari. Jakina, nork nahi du han bizi. Begira, han zer erromantikoa, nekazaria izterretaraino uretan sartuta arroza landatzen, lastozko kapelua buruan, alkandora maiztua zabalik. Ze polita. Klik. Herria beratzetan ordea, gura goia guregiak, lorategi erraldoiak. Oiek bai, geuretzat nahi genituzke, baina urruneko bidaietan, hobe gabezia, sinpletasuna, familiari irudi bilduma hunkigarria erakusteko. Klik, klik eta klik. Azel Luzarraga, Mozorroaren xarma. Alaxe du izena zure 3. eleberriak eta honen aurretik Hamaika ispilu ganbil eta Karonte. Esan bezala beste 2 novela argitaratu zenituen eta hori egiten zaigu deigarria nola ipuin bildumarik eta argitaratu gabe zuzenean eleberrira eta eleberriaren bitartez nola ezagutu zaitugun. Zer du generoak zuretzat? Nik ipuinak ere idatzi ditut hanemenka, baina da oso noizbehinka egiten dudana. Eta gehien irakurtzen dudana eleberria da. Eta gaina, aspaldian gustatzea eta eleberri luzeak. Garai baten bosten horrealdetik pasatzen zen edo zer hartzen eban. Gustatzea engantzatzea historia baten eta orduak egotea hor murgilduta. Eta idazterakoan ere beti historia luzeak, ipuin baterako, baina luzeagoak tortzen da burura. Eta gustatzen da, behin pertsonaia batzuk sortu euregaz emotea denboralditzo bat. Mozorroaren xarma honetan Zigor izeneko mutiko bizkaitar bat dugu protagonista nagusi. Potoloxka da, bere gelan sarturik pasatzen ditu eguna gauak eta bizitza osoa, nahiko familia felinianoa dauka, desastre bada gure mutila. Eta antza hartu diogu apur bat, La conjura de los necios liburu, liburuari, gogoan auki duzu? Egia esan... Jon Kennedy Tullen liburura. Bai, hori zeukinean buruan, hori nik aspaldian irakurri neban, gogoratzen naiz aitak erosi zauela eta horre gola pal baten eta digarrien zetan, eta irakurri eta izugarri gozatu neban. Eta urteak pasatuta, betzanaben apur bat olako pertsonaia inadaptatu berexia sortzea, eta beraz inspirazioa hor dago argita garbi bai. Zigor, zure protagonista isolaturik bizi da, esan dugun bezala, bere gelan, ez du bere familiarekin jaten, pizzak eta janari txinoak ekartzen dizkiote bere gelara, gela hori itxita dago, ez dio amari han sartzen uzten, aita txoferra du eta beti kamioia gidatzen ari da kanpoan, arreba eta neba bat anaia ere baditu, baina nolabait bere gaztelua dauka han eraikita. Hala ere, isolamendu horretan biziarren internet dauka, ordenagailua dauka,
hortik zabaltzen da mundura. Bere munduaren ikuspegia hortik datorkio. Bai, horretarako, nik ditut buruan Japonian oso ezagunak diren otakuak, bai, hau da, euskal otaku bat, esateko, bai. Japonian fenomeno hori, izugarria izan da, eta oraindik da, eta gainera euren ereserkia daukate, eta oso harro daude, euren izaera guztiz independiente, azke mundutik bere izitako horretaz, eta interesatzen fenomeno bat da. Zelan, pertsona batzuk agian errealitatean, gizartean ez dabe topatzen asetzen daben, edo euren burua diren bezala agertzen usten dien lekurik, eta orduan euren mola sortzen dabe, eta erosoago sentitzen dira mundu artifizial eta gezurrezko baten benetaskoan baino. Eta orduan, hortik abiatu nuen pertsonaia. Karonte aurreko novela Japonia zenuen, helburu orain Tailandian dabiltza gure protagonistak. Zer, nundi datorkizu lilura hori, ekialdearekiko? Esan hori hasi zen mangarekin, ni naiz dragoi bolaren belaunaldikoa, eta orduan dragoi bola garai hartan nintzen oso sale amorratua. Eta horren bitartez joan nintzen, mangaren mundua ezagutzen, eta horrekin batera Japonia gizartea ezagutzen eta hasi nintzen apur bat ikasten Japoniera eta lehen aukera izan nebanean dirua poltsikoan eta lagun bat neukala, ara joan nintzen. Eta orain, urtero nire bikoteagaz batera, beti udan, beti joten gara Asia aldera, eta benetan da, diferentzia handia gaude herrien artean, baina oso desberdina, oso erakargarria egiten dut. Egia esan, zure eleberri honi komiki baten traza hartu diogu gehien bat. Iruditu zaigu gainera oso nabarmena dela, narratzailearen lotxarik eza. Esan nahi da, narratzaileak esaten du, pertsonaia hau ona eramango dut, atzera, beste leku honetara eramango dut. Ikusi egiten da denbora guztian idazlearen artifizioa. Hori alde batetik, eta horrekin batera, bestetik hartzen duzu autobus bat, eta autobus horretan sartzen dituzu madrildarrak, kataluniarrak, euskaldunak, tailandiarrak, amerikarrak, errusiarrak, horako koktel bat egiten duzu, eta nolabait artifizioak oso nabarian utzi dituzu. Bai, gainera modu guztiz kontzientean jolastu nahi izan dut horrekin. Hau idazterakoan, batez ere egin dudan izan da, ondo pasatu, divertitu idazterakoan, eta neure burua oso libre utzi. Eta hori esaten duzuna, komietikietatik hartutako hizkuntza da batzutan, keinuak egitea irakurleari, eta zuzenean berari hitz egitea, eta apur bat jostatzea, eta asmo hori liburuan hasieratik utzi nahi nuen argi. Hemen, apur bat adarra jotzeak ere egongo direla, eta oso gustura zidu naiz horrela idatziz, oso aske. Agian globalizazioa bere baitan bizi duen lehen belaunaldi, idazle belaunaldikoa zara, edo la sentitzen duzu zure burua? Esan nahi dut, zure referentziak agian euskal literaturaren baitan, baino Aresti, Lizardi eta horiek guztien ari zara Dragoi Bola aipatzen, ari zara Japonia aipatzen, agian zure referentziak beste leku batetik datoz, eta ez ohiko iturritik. Ohiko iturrietatik ere bai, hemengo idazleak irakurri dut eta irakurtzen ditut, baina ikusten dut euskaldunok, askotan gehiegi begiratzen dugu geure zilborrari eta ematen du mundua hasi eta bukatzen dela Euskal Herrian, ezta? Eta benetan euskaldunok nik uste dut oso bidaiariak garela. Kanpora ateratzen zara munduko beste puntera eta ez da hain gatza euskaldun bateaz topoitea eta gainera euskera entzutea batean. Eta orduan, ni Euskal Herriaz berbaiteko eta hemen gertatzen zaizkigun gauzei buruz hitz egiteko ere beste herri batzuk erabil daitezke eta apur bat, globalizazio horretaz dut inoiz pentsatu, belaunaldi horretako gara izela, baina ikusten dut gure mundua orain askoz zabalagoa dela. Lehen agian mundakatik Bilbora joateko garai baten, egan zen egun osoko abentura, jende askorentzako, eta gaur egun denbora berean egon zaitezke beste puntan. Argi dago, eleberri hau irakurri eta gero, zure mezua edo
zerbait izatekotan zera dela. Mozorroak kentzeak aske egiten gaitu. Baina esango nuke kontrakoa ere izan daitekeela. Mozorro bat erabiliz bakarrik funtziona dezakegu, edo horrelako zerbait. Ez dakit bi hoien artean nun... Bai, nik uste dut mozorroekin gauza bia daudela. Alde batetik oztopo dira kasu batzuetan benetako harremanak izateko inguruko pertsonekin, baina bestetan ere eguneroko bizitzan geure buruarekin gustura sentitzen ere laguntzen digute. Askotan gure alde batzuk edo gure izaera gauza batzuk gaian ez ditugu onartzen eta janzten dugu mozorro bat geure buruaren aurrean eta horrek errazten digu eguneroko bizitza. Beraz, lagungarri dira eta oztopo ere bai. Beraz, kasu batzuetan ona da oztopo besterik ez diren mozorroak kentzea eta benetan lagungarriak direnak bagian gorde daitezke. Eta zein izango da hurrengo azelen mozorroa? Hurrengo mozorroa, bueno, badaukat liburu bat bukatuta, eta, bueno, agian udaberri aldera behar bada kalean egongo dena. Eta beste bat, bueno, orain hasita beste batzuk. Zen nire arazoa da, ideia gehiegi etortzen zaizkidela eta denborarik ez dira aurre egiteko. Gainera, ideia gehienak, kontatu ditut, jendei barrego moten dio, baina gehienak komunean buratzen zaizkit. Normalean, dutxan nagoela eta urten beharrean eta presaka eta baten hasten dira hor, eta itxaron, orain ez? Eta hemen dutxan ez ditut. Eta holako ideia esborduar, bueno, uste dituzu hor apuntatuta, beraz. Proiektuak badaude bai.